would say I'll see you in the morning, but I know all the good will be gone. Begoñako Andramari irakasleen unibertsitate eskolan, uste dugu zeuk markatzen duzula desberdintasuna. Ezberdintasuna ondo prestatutako irakasleak markatzen duela. 30 urteko esperientzia luzean, irakasleen unibertsitate eskolak ospe handiko prestatzaile ugari trebatu ditu. Horiek ere euren aldetik milaka eta milaka pertsona trebatu dituzte, gizartea hobetzen lagunduz. Desberdintasun txiki batez hasten da guztia. Zeuk markatzen duzuna. I hold you close to me, darling. Gure ustez, hezkuntza da errealitatea eta gizartea eraldatzeko tresnarik importanteena. Egunez egun, kalitatea bilatzen dugu gure jardueran eta gure eskaintzan. Gure ikasleak justizian, elkarkidetzan, lankidetzan, bizikidetzan eta parte hartzean oinarritutako prestakuntza honena jasotzea nahi dugu. De esta manera podrán dar respuesta a la realidad y a las necesidades del sistema educativo de una manera crítica y creativa. So I'll wave goodbye, good heart. Niri gustatzen zait, ba, bereziki irakasle eta ikasle arteko harremana oso aproposa delako eta estua da. Ba, oso gertua da giroa, irakasleekin eta baita ere ikaskideekin. Giroa, ja, ikaskideekin izan zen paregabea, oza, oso ona izan zen, eta gero gainera irakasleekin ere ba, ezin ezkesatu, oso hurbilak eta bai, bai, bai. Hurbileko harreman bat, ez da, egoteko modu beroago bat esango neukenik. Batzutan badirudi unibertsitatea dela gauza handia eta puretin pertsonala eta gurean hori ba, alde horretatik behintzat ez da gertatzen, ez? Nako giroa alaia. Ba, ja, ba, benetan zera irakaskuntza munduen sartzeko ba, ba gogoa badekot, ja badekot gogoa. Ela urte da gero uste dut ba, formakuntza nahikoa jaso izan doala da lan egiteko gogoa badekot. Mm. Bai, ezik eta egoki jaso doala uste dut. I would say I'll see you in the morning, but... Nos gustaría ofrecer aquello que van a necesitar como futuros profesionales. Es cierto que esta escuela tiene muchos años de experiencia, llevamos más de 30 años trabajando en el mundo de la educación y creo que tenemos bastante claro cuáles son las necesidades que podrían tener nuestros alumnos. Eskola honek badekola izena, esperientzia, hainbat urtetako esperientziaren ondorio sartu dauen izena. Ez da, eta izen honori jatorko ni pentsetan dut, bueno, esperientzia duen irakasleak emon dautzien izena da. Salgo con los recursos necesarios como para ser una profesora y bueno, luego lo único ponerlo en práctica, todo lo estudiado. And I hope to... Guretzat argi dago ez dugula nola nahiko irakaslea atera nahi eta guretzat oso importantea da ateratzen diren irakasle horiek ba, euren gizartearekin konprometituta egotea. Ez da? Idearioen artean badau kristau eskola bat izatea, bai? Eta hori eskolak bizi dau, ez da bakarrik idearioen jasotzen den gauze bat, hori eskolan bizi da, bai euskalduntasuna eta bai kristau izate hori. So I'll wait. Ehun banen, ez ara besteen arteko bat soilik. Gure ikasleen eginkizunak bere biziko garrantzi soziala duela uste dugu. Etorkizuneko irakasleak baitira. Horretan sinesten dugu. Zeu zara gakoa eta zeuk markatzen duzu. To the final two. I hold you close to me, darling. And I hope to see you soon.